Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruin herriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaur urriak 2 dugu. Arratsaldeon zuri ere, Ainhoa. Arratsaldeon Arraitz. Zer moduz pasatu duzu asteburua? Aipatu zen bezala Ildizarraldean kontzertuetan. Ondo. Oso eta giroan egon zen. Jende gutxi, baina kontzertuak ondo, beraz. Atzokoan pentsatzen dut egonen zinela telebistari begira ere, ez? Jende asko eta asko bezala. Oso egun interesgarria eta polemikoa ere. Ikusi genuen azkenean erreferenduma egiteko aukera izan zutela, izan ere hor eztabaida handia egon da azkeneko momentura arte, oztopo dexente izan dituztelako eta baldintza ez oso demokratikoetan ez dut aukerarik izan bozkatzeko, ez? Gezurra badirudi ere, hortxe ikusi genituen poliziaren sekulako erasoak herritarren aurka. Eta, antza denez, 2 milioi baino gehiago bozkatu egin du atzoko referendumean, eta gainera 80%ak baiezkoa eman du, beraz kontutan hartzeko datuak, ez? Hemendik aurrera gerta daitekenari begira. Hori da, ospatu zen, baina ahal izan zen bezala eta nahiko jarrera eztabaidagarriarekin, poliziaren aldetik. Egia esan hor ikuspuntu ezberdinak daude gai honi begira, baina batzuetan esan dezakegu, ez? Irudi batek 1000 hitzek baina askoz ere gehiago balio duela, beraz bakoitzak atera ditzala ondorioak honen inguruan. Bestalde, hementxe zinemaldia dagoeneko bukatu eginda, baina urrezko kontxa banatu zuten, ezta? James Francok irabazi zuen, Estatu Batuetako gidoilaria, aktorea, egiten du denetarik gizon horrek. Eta, itxura ona dauka pelikula. Da, pelikula bat nola egiten den, horri buruz, pelikula bat. Ez dakit. Interesgarria, ez? Eta ikusten da gauza askotan aritzen dena, baina egiten dituen gauzak ongi egiten dituela, bestela ez luke saria jasoko. Oso ongi. Gaurkoan saioa hausteko Euskal Herria mailan hainbat pertsona ospetsuk bideo bat egin zuten Kataluniarekiko elkartasun aurkezteko eta efemerideak egin aurretik bideo hori ikusteko aukera izanen du. L'aves se te'n parlava de bon matí al portal, mentre el sol esperaven i els carrers veien passar. Ez alde gazte ikusten, gure sola zein dan, desegiten ez badugu, bertan galduko gera. Baina guztion batera, saiatu gura botatzera, usteltzen hasia da gota, laiztere horiko da. Si yo les miro fuerte a ti y tú les miras fuerte allá, segur que tomba, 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 i ens tornem a alliberar. Fa molts temps ja, l'emos se van escurçant i quan la força se me'n va, ella és més ampli i més gran. Usteltzen badago ere, karga badu oraindik, berriz arna sartzeko, esaigun elkarrekin. Baina saiatu gura botatzera, usteltzen hasia da gota, laiztere horiko da. Si yo respiro fuerte aquí y tú respiras fuerte allá, segur que tomba, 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 i ens podrem
Zaptapakin ingre, ioa sotal portal. Aur batzuk ikusten ditut, eta inguraturik. Aitona zarraren kanta, nahi dietera kutsi. Baina guztio batera, saiatu gura botatzera. Uztentzen hasia da gota, laizere horiko da. Si no la estiro porque a ti, y tú la estiras porque allá. Según que toma, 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 es poderla liberar. Baina guztio batera, saiatu gura botatzera. Uztentzen hasia da gota, laizere horiko da. Si yo la estiro porque aquí, y tú la estiras porque allá. Según que toma, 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 es poderla liberar. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 Az gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1976 urtean Madrilen, Espainian Vicente Calderón futbol estadioa ireki zen. Espazioaren edukiera guztian eserlekuak zituen Europako lehendabiziko estadioan bihurtuz. Era berean 2007 urtean Nazio Batuen erakundeak biolentziarik gabeko eguna sortu eta ospatu zuen. Mahatma Gandiren omenez izan zen bere biolentziarik gabeko mugimendua eta filosofia jarraituz. Azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, arratsaldeon Larrai, zauzkiran gaurko egunak utzizkigun lerroburua. Egunari begira jarriko gara. Euskal Herriko herri askotan kazeroladak egin dituzte bat gauean Espainiako Guardia Zibilaren eta poliziaren larraldiak salatu eta Kataluniako herritarrei sostengua agertzeko. Altsasuko auzian bada albiste ere, Bruselak eta Altsasuko kasua adi jarraituko du. Eta Uxue Marcos Nafarroko lehendakariak eta Iñigo Urkullu, EAeko lehendakariak Espainiako Gerra Zibilaren ostean Bursoko konzentrazio esparruan sartuta egon zen Euskal Herritarrek askatasunaren eta demokraziaren alde egindako borroka gogoratu dute larunbat honetan. Tren sozialaren aldeko eta abiadura handiko trenaren kontrako Iruña herriko plataforma aurkeztu dute. Eta aurrera eginez albisteekin, Hezkuntza Departamentuak aniztasunaren trataerarako ekintza plana aurkeztu du Eskubide Sozialetako eta Osasun Departamentuarekin batera. Bertzale entzierrak ikusteko balkoiekin iruzur egitea gotzi diote gizon bati. Dirudienez, turistei zezenketak ikusteko sarrerak ere eskaintzen zizkien, baina ez zizkien ematen eta aldez aurretik kobratzen zituen. Eta gaurko albisteekin bukatzeko euskara ikasteko 35.000 euro baratuko ditu Iruñako udalak. Eskabideak urriaren 30 arte aurkez daitezke eta 2016 eta 2017ko ikasturtean zehar eta 2017ko udan egindako ikastaroak lagunduko dira. Eskerrik asko Aitziberriturri eguneko lerroburu nagusien berri emateagatik, orain egunkaritako azalekin aurrera eginen dugu. Gaurkoan nola ez, Katalunia protagonista nagusi egunkari guztietako azalean, eta gainera gauza gutxi gehiagoren inguruan hitz egiten dute. Hauxe dio Diario Navarra egunkariko lerroburuak gaurkoan, Puigdemontek aurrera eginen du independentziarantz engainuzko erreferendumaren gainetik.
Bestalde kontu gehiago aipatzen dituzte, besteak beste Rajoyek esan du ez dela erreferendumik egon, barkatu, eta alderdiekin elkarrizketa irekiko duela adierazi du. Bestalde Kataluniako presidenteak esan du aste honetan independentzia deklaratuko duela eta beko aldean letra txikiz 854 zauritu eta 2 ospitaleratuak daudela aipatzen dute, argazki handi batez lagunduta eta asko ez da azaldu behar argazkian ikusten denaren inguruan. Bukatzeko kirol kontuak, Zabalza indarrez presidente bezala jarraitzeko prest dago. Aurrera egin dezagun Diario de Noticias egunkariarekin, Lerroburuak hauxe dio gaurkoan Katalunia eta demokraziaren garaipena estatuaren errepresioaren aurrean. Urriaren bateko bozkekin independentzia deklaratzeko atea irekita utzi dute, 854 zauritu, 2 milioi bozkatik gora eta 180 baiezkoak. Rajoyek PSOE-ri laguntza eskatu dio eta autonomiaren deuseztea ez dute baztertu. Europako lider nabarmenek gaitzetsi egin dute atzo bortizki egin zen ekintza poliziala. Eta argazkian ere horixe berdina ikusi dezakegu Kataluniako herria poliziaren aurrean. Bukatzeko Osasunak 2-0 irabazi zuen Sportingen aurka. Ikusgarria gaurko Gara egunkariko azala, Kataluniak hartu du gaurko azal guztia Gara egunkarian, halaxe dio Lerroburuak, Kataluniak gainezka egin dio Espainiar estatuari, Guardia Zibila eta herritarrak ikusi ditzakegu bata lore batekin eskuan gainera, horrelako irudi asko ikusi genituen atzokoak eta askoz ere okerragoak. Gaurkoan behan kronika egiten du Beñat Zalduak, Kataluniako gobernuak alde bakarreko independentzari keinu egin dio eta editorialak hauxe dio herri bikain batek estatu izatea irabazi du. Eta bukatzeko gaur berri egunkaririk ez dagoenez, Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira joanen gara. 3 albiste nabarmentzekoak, asteburuko omenaldia Gurseko kontzentrazio esparruan eta irudi batzuk ikusteko aukera dugu, bestalde Erromes baten gorpua aurkitu dute Luzaiden, eta bukatzeko Kataluniarekin elkartasunez burrunba egin zuten atzo Iruñean, bideo bat ikusteko aukera ere badugu eta Euskal Herriko hainbat herritan ere kazulekin batera burrunba egin zen herri askotan. Ikus dezagun aste honetako eta gaurko agenda. Gaur Iruñako Gazteriaren etxean erakusketa egonen da Creamundos izenburuarekin. Arratsaldeko 6etan izango da eta larunbatetan goizeko 12etan. Doako sarrera. Gaur urriaren 22 arte Burlatako kulturetxean beste erakusketa bat ikusteko aukera egonen da. Izenburua hegoaldetik Senegal Manu Braboren begirada. Arratsaldeko 5etan izango da eta igandetan eguerdiko ordu 2etan. Gaur ere ostiralera arte Guarte Arte Garaikiderako zentroan arratsaldeko 6etan, baina ostiralean arratsaldeko 7:30 jaialdia egonen da. Izenburua Aftercage musika jaialdia. Asteazkenean Burlatako kulturetxean arratsaldeko 7:30 udazken solidarioa ekitaldia ospatuko da. Doako sarrera. Ostiralean Atarrabiako kulturetxean antzezlana ikusteko aukera egonen da Lagillet Kabaret Paranormal izenburuarekin. Arratsaldeko 8etan izango da eta sarrera 3 eurokoa da. Ostiralean ere arratsaldeko 8etan Zizur Nagusiko kulturetxean dantza ikuskizuna egonen da. Arri horri ar, sarrera 6 euro. Ostiralean Gaiarrantzokian gaueko 9etan Aurora Beltran ikusteko aukera egongo da eta sarrera 17 eurokoa da. Ostiralean igandera arte Itaroa merkataritza gunean goizeko 10etan eta igandeko gaueko 10 arte doakoa izango den ekitaldia eskainiko da, Vinilo Azoka. Ostiralean arratsaldeko 8:30 Zentral Kafe Antzokian kontzertua egonen da Ajax eta Proken eskutik, sarrera 10 euro.
Ostiralean ere Burlatako kulturetzean bakarrizketak, Miguel Lago eta Juan Aroka. Gaueko 10:00 izango da eta sarrera 12 eurokoa da. Iruña herriko udalerrietako berriak ezagutzeko unea iritsi da Larraitzen eskutik. Urriak 2 dugu gaurkoan astelene ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruña herrian. Iruñeko udalako 35.000 euro banatuko ditu laguntza gisara euskara ikasteko ikastaro presentzialetan, online ikastaroetan eta barnetegietan. Kontu gehiago Iruñean, izan ere ostiralean, Iruñeko udaltzaingoak bere eguna ospatu zuen 10 domina, 31 zoriontze eta 16 hiri aitorpen banatu zizkieten. Lehenengo mugikortasun plana abian jarriko du udalak eta herritarren parte hartzea bultzatu nahi dute honen bidez. 2017 eta 2022 urteen bitartean eginen da aipatutakoa. Bestalde, uztailaren 5ean abian jarri zen autokarabanen parking berria, gaur egun arte 1.400 autokarabanek erabili dute eremu hau. Eta gizon eta emakumeen berdintasunagatik lan eginen duten 20 proiektu aurkeztu dira Iruñeko udalean. Eta zinema kontuekin aurrera eginez, zinemako heroinen zikloa itzuli eginen da urria eta urtarrila bitartean, 7 filme landuko dira Iturramako Zibiboxean. Bestalde, Iruñeko erraldoi eta buruhandiei bisita eginen diete aste honetatik aurrera ikastetxeetako ikasleek 4.700 parte hartzaile izan ziren pasaden ikasturtean. Eta astelenero egiten dugun moduan joan gaitezen lehenik eta behin Antsoain aldera, Nafarroa Arrosa Sarairen alde entitate eta saltokiak apaintzeko 3. lehiaketa antolatu dute, urriaren 6 bitartean parte hartu dezakezue. Eta goazen oraingoan Aranguren aldera, antzerki ikastaroan parte hartzeko aukera izanen duzue 16 urtetik gorakoentzat Ibarrean erroldatutakoen artean. Iraupena urriaren 14tik otsailaren 25era izanen da. Eta bestalde emakumeenganako indarkeriaren aurkako lehenengo kontakizun laburren lehiaketa antolatu da azaroaren 3 bitartean aurkeztu daitezke lanak. Eta aurrera egin dezagun bukatzeko Barainainekin, hizkuntzak bizi berritzen jardunaldia gaztelaniaz urriaren 10ean, asteartearekin Barainengo liburutegian eginen da. Beltzean mintzo dokumentala gaztelaniaz azpitituluak euskaraz izanen ditu eta Kitxua barkatu eta Nasa Jugue hiztunen bisita izanen da. Aurrentzako ilustrazio tailerra euskaraz izanen da Lieban Agoni Jarnozen eskutik 2016ko Etxepare saria irabazitako ilustratzailea da bera. 6 eta 10 urte bitarteko aurrentzat izanen da, izen emateari dagokionez urriaren 2tik 17ra eman daiteke Barainengo liburutegian eta doakoa da. Bestalde, kultura eta ingurumena solasaldi eta txangoa izanen dira hegaztien ingurukoa, astearteko solasaldia irekia eta doakoa da, bai eta igandeko txangoa ere. Txangora joan ahal izateko ezinbestekoa da aurretik izen ematea 012 telefonoan, urriaren 3tik 5era. Eta bestalde, diru laguntza deialdia argitaratu dute 2017ko Olentzero eta errege kabalgata antolatzeko. Euskarazko edo euskaratutako nobelak irakurtzeko kluba helduentzat izanen da urriaren 20 arte eman daiteke izena.